Berrikuntza teknologikoa koronan zer egiten du? Egiten duguna da begiratu pixkat, merkatuak hemendikan 4-5 urtetara zer eskatuko digun, eta horren inguruan ikerketa egin eta produktuak eta zerbitzuak garatu, hemendik 4-5 urtetara gizarteak beharko dituen produktu eta zerbitzu horiei nolabait erantzuna emateko. Eta batez ere aszensorearen inguruan eta aszensoreak inguruan dauzkan teknologien inguruan. Eta nolabait ikerketa hau nola gauzatzen dugun hemen Oronan, Oronak 15 urte baino gehiago daramatza ikerketa kolaboratiboarekin. Eta zer deitzen diogun guk, ez? Ikerketa kolaboratiboa ulertzen dugu bai unibertsitatearekin, bai zentro teknologikoarekin, eta bai enpresak hiruek batera lan egiten dute ikerketa ildo konkretu batzuetan. Ikerketa kolaboratiboen abantailak dira, azkenean zentro bakoitza taldeari ematen dio bere ezagutza, eta denen artean sortzen duzu ezagutza handiago bat, eta gero baita ere pertsonen arloan hainbat zentrokin lan eginda, pertsonen sare handi bat egiten duzu, eta pertsona horiek mugitu daitezke bai Mondragon Unibertsitatetik zentro teknologikora eta batez ere enpresara. Mondragon Unibertsitateekin daukagun erlazioa bai da azkenean gure sare teknologikoako partaide bat dela, eta hori azkenean isladatu da Orona Ideon. Azkenean daukagula bilduta toki berdinean, bai unibertsitatea, bai zentro teknologikoa eta bai enpresa. Horrez gain, Mondragon Unibertsitateko ikasle asko bai egite dute edo proiektua unibertsitatean edo gure sarean, baina baita ere enpresan. Eta gero hori gerta daitekena da, bai gurekin lanean bukatzea edo sare barruan bukatzea. Etorkizunera begiratuz, gure asmoa da behintzat gizarteak eskatzen dituen eta behar dituen igogailuen inguruko teknologia eta produktu eta zerbitzu horiei nolabait erantzuna ematea, behar den epean baita ere, eta hori lortuko dugu ikerketa kolaboratibo hau gehiago sendotuz, gehiago eginez, eta horien artean Mondragon Unibertsitatearekin batera baita ere.